Adibidez ez dakit, Angel nire semea dela. Norbaitek Euskarra justu momentu hortan botazun, kriston kuratxo zion! Eta telebistan aterako naiz. Jesus, aposa! Froga ondo egiten duzu. Betiko zure lepoa eta, zure lepoa. Inusente, non luxe gustan atente. Goenkaleren 8. urtea zen. Emozio handia bizi genuen. Angel, Isaiasen semea, haren agentea hiltzen saiatu zen. Gogoratzen? Arraldeko ertzaintza psikopata asesino baten atzetik zebilen, eta arene ipini zuen amu moduan. Angelek beti zuen irribarre aspanetan, baina atzetik Arvin narruz mozortutako otxoa. Kasu hau bereiziki zaila izan zen Andonirentzat. Angel bere anaiaren semea zen, bai, bere iloba. Beraz, atera kontua. Ta mundua, okerrago zebilen. Fires of Mount Duba, and it's even there. The more developed for Kexarik handiena prezioak eragin du, metroa baino garesti. Eso hago todos los días, no hace falta. Arralde hankaz gora zegoen, inorretzen inorekin firatzen. Hiltzaile bat zuelto eta poliziak ezin harrapatu. Gainera, herriak oso gogoan zuen oraindik Maria Lisaren suizidioa. Komisaria Andoni eskuak betelan zeuden. Bueno, adi denok, bada sasoia, oporraldeko nagia ganetik entzeko, gogoan izan, nesken hilketen kontua konpontzeko daukagula. Elitzateke bape harritzeko izango, hiltzailea oraindik inguru hauetatik ibiltzea. Behar bada hori ere oporretan dabil. Tortza eta. Barkatu nagusi. Oso kontu serioa da. Erne ibili beharrekoa. Guztiz erne. Goikoek agindu zehatza emon didate. Lehen bezala erabateko lehentasuna emoteko kontu honi. Garbi dago? Bai, nagusi. Sarari egindako erasoaldia aztertu dute? Zehatz mehatz aztertu be, baina ez dute inongo ondoriorik atera. Markatu jauna, baina azken erasoa aspaldi gertatu zen. Bai, hain zuzen be aspaldi gertatu zenez, eta hiltzaileak alde egin zuenez, horrek esan gura du agian gero eta denbora gitxiago falta dela hurrengo erasoldeirako. Galdera bat nagusi, zilegi baldin bada galdera egitea. Bota. Eta hemendik aurrera nor arduratuko da guzionetaz. Izan ere, nekane ez baitako orain hemen. Eta orain arte bera ibili da, buru belarri... Hain zuzen be, denon artean ekin beharko diogu honi. Denon artean saiatu beharko dugu. Bai, Garbi dago? Na triste da onartzea, baina ero horren erruzana izan da izan. Eta ezin dut ukatu. Ilusio handia egiten zidan. Normal. Zerbait zure barruan sentituta gero, ez? Pena emango du galtzeak. Pena beti. Baina mekaboen sos, putaseme baten erruz barruan, altzoan jaiotakoa galtzeak mekaboen sos. Pena aina, amorrozio eman behar din. Eta beldurra ere bai, ez, ara? Beldurra baino gehiago izua. Berriro ama izan aurretik. 2 aldiz pentsatu beharko dut. Kaixo. Ara. Egunon. Kaixo. Pinazukurik baduzu? Pinazukua, bai, neska. Jo, hemen gara gardua eta ginebra gastatzen du, baina pinazukua sekula ez du gastatzen. Eta orduan bat, bestela kadukatu egingo zaizkizu. Zea. Guapa da kondenada, no? Baina hau eta hemengoa, ez? Nik behintzat ez dut sekula ikusi. Niri deitu zidaten casting baterako, baina beste pertsonai bat egiteko zen. Gero deitu zidaten pertsonai berri bat agertuko zela Goenkalen eta nitaz gogoratu ziren. Eta horrela hasi nintzen. Angel, iritsi da gauzak bere tokian ipintzeko sasoia. Zuk esan? Zehaztu beharko dugu enpresan ze paper jokatuko duzun, ezta? Hori gutxienekoa da. Nire kontseilaria izango zara. Oraindik ez zaude konforme? Iruditzen zaitu horrezko postu bat dela. Lana izango duzu. Edo alderantziz, gero ez zaitez etorri negarrez. Zer ditzen zaizu? Zure laguntzailea esan nahi dut.
Konfidantzazko gizon bakarra. Hori izaten. Arralde maitiena, opor lasaiak nahi baditun tokia proposa aukeratu duen, Lasaitasun bila nabilek. Baina, enago porretan. Oposak eta prestatu behar ditiat. Agente barri bat izendatu dute guri hiltzaile harrapatzen laguntzeko. Aha. Eta ezagutzen dugunaren bat edo? Ez dakit ez da orain dinigan agertu. Bueno, lehengo hartaburu ura, baino trebeago izango alda ba. Hemun dizkidaten referentziak oso onak dira. Laster izango da komisarian. Ba genuen bai, bateren baten premia. Bestela, hemen daukagun ganorarekin, ez du hiltzaile hori harrapatuko ez da herri erdi akabatzen badube. Barkatu, komunera no. Ei, lasa, ei. A ber, jarri. Ondok zaude? Bai, hobeto. Ze gertatzen zaizu ba? Zorabioa. Ez da lehenengo aldia. Zer duzu, tentsioa baju? Ez. Aurdun nago. Zer? Aurdun nagola. Gezurra da oposizioena. Etxetik ies eginda nabil. Lasa, neska. Hemen gaude gu laguntzeko. Niri gehien gustatzen zitzaidan zen sobian nituen sekuentziak. Ondo pasatzen da komisarian baino, bai. Eta hobeto aldaren mazu. Haurdunaldiarena esan nahi du. Ongi entzun aldut? Oie, felicidades! Arraldera bakarra etorritako zelakoan eta... Hala, bi etorri zarete, ha? Ba, bai, bi gara. Ui, hori izateko moduan, eska? Ja, horrek esan nahi du familian. Jakin badakite, baina ez dute umea izaterik nahi. Eta umearen aitak, zer dio? Zer ez, ez du ezer jakin nahi. Lortu nahi zuena lortu arte ikaragarri gozoa zen. Eta lortu duenean, nazkante baten modura portatu da. Hombre, si es que todos son iguales. Bueno, baina erabakia hartua duzu, ez? Bai, noski. Nik umea jaiotzea nahi dut. Sendarrakin eskursio bat mendian egitea, Leitzaldean, eta pasaginean basarri baten aurrean zeuden bi emakume berreketan. Eta gu pasaginean mendira ni eta nire egitazko senarra. Eta non? Begiratzen gelditzen dira, eta handiko pixkatea ra gure aldamenien. Eta beira, esan daz bezala hoi. Zeiten du gizon horrekin. Osea, eske aldatu indu, osea, ze pasatzen da hemen. Idoia Urangak egiten zuen personajea Beatrizena, eta sobian ginen. Berari festa bat antolatzen genion. Tximasek, Iñaki Beraetxek, Mikelek. Eta antxe ginen Idoiari prepatzen festa, ez dakiz zer, eta grabatzen. 5, 4, 3 eta zantestua. Iñaki esaten zen, Mikelek. Nik honi usai txarra hartzeiot, uste harrapatuko gaitula, olako zerbait izan. Eta justu esateko gara, 5, 4, 3, bota, nik honi usai txarra hartzeiot. Eta danak. Norbaite fuzkarra justu momentu hortan botazen, kriston kiratxa zion, eta nik honi, ordu izan zen, ordu erdik geldirik handanak. Baina, ez dakit olako. Eta beste batian gasolinera batian, gasolina hartzeko gelditu, sartu gasolina patzea, eta artetxi, baina zertzabiltzate bata bakoitzan aldetik, oantxe bertan pasatzaizu, nobilua, beste kotxe batian. Eta gasolina hartzen altxe omentzan, Eusebio, eta oantxe basaba nobilua, zertzabiltzate bakoitza kotxe batian. Ama itsasoan galdu eta gero, buelta mordoa eman diot buruari. Desagertu aurreko egunetan oso gauza bitxiak esaten zituen. Gauza bitxiek. Bai. Esate baterako, Angel zure semea dela. Zuen amak gezur galanta potatzen zituen. Baina horretan, itzi zuen gezurrik esan. Hombre, oso neska politxe agertu zen. Nik uste dut Goenkaletik pasaudien artien politxen eta ikue izien dela, da guritu gauziakun, hortik azitxeia, gauzak berez-berez. Barririk?
Orain artekoa ondo doala, uste dut. Amoa jarrita dago. Arreinak amoa noiz zirentziko duen zaino behar orain. Etzenuen antzerkitxoa urrunegi eroango? Ahaldu da naturalen egiten saiatu naiz eta mundu guztia sinistu duela zango luke. Beldura hartzara, ez ote dudan. Ondo da. Baina uste dut erabateko zaintza jartzeko ordua heldu dela. Barkatu nagusi, baina ez da beto izango pixka bat itzarotea. Oso arriskutsua da. Bai zuretzat eta bai eskuartean daukagun kasuarentzat. Zer esan du enpresa batzordeko idazkariak? Ez dirudi arazorik izango dugunik alde horretatik. Hitz egin zazu argiago? Prest daude ordu gehiago sartzeko, baina salbuespeneko kasuetan bakarrik. Salbuespeneko kasuetan? Bai, nozbeinka eta justifikatuta dagoenean beti ere. Baitzerdi. Espaldi honetan temati dabiltzaldan ordu estra horiekin. Uste nuen ezesko eman behar zutela. Egia esan lan, nik uste baino lan gehiago eman dut aieko konbentzitzen. Mikeli musu bat eman behar nion, eta ez nekien zer esan behar nuen zein zan nire frasea. Eta orduan, musua pixka bat luzatu nuen, eta zuzendariak bronka bota zion musua luzatu zuelako. Ni izan itzen, bai. Bolada txar bat pasatzen ari nau. Hori duk dena. Bi bagara orduan. Bolada txarra pasatzen ari garena galebide. Ederra, kontsolamendua. Izan lagundu eta hemen din. Ni ere bolara nebalgarria pasatzen nahi naun eta luzerako joko duela usteina gainera. Dena den, ire problema, ez zago nirearekin alderatzerik. Hoi nola esan dezaken, zer den ere espalin badakin. Nahikoa dakidala uste diat. Nire arazo ez? Ez, baina ez diat uste aurdun egongo izenik. Hala? Aurdun ez nahi lasai. Hasieran esaten omen daukerrena, diatu zabe, gorputza ditu bate. Ara izan beharko du. Ni balda indan agota. Egunero botaka, zer jateko gori gabe, zer ditan. Zenbateko zaude? Falta bat, besterik ez. Falta bat bakarik, ha? Bai. Eta pentsatu duzu familia plangintzara joatea? Pentsatu duzu abotuan? Barkatu, urrunegi joan naiz. Zagutzeko kapritxoa dut. Lertzen? Bai, klaro. Zure da? Ondo aztertu eta bilaritzen godu. Orain jakin baduk ere, horren eta nire arteko elkarteak urte asko zeramatzak lanien. Angelek dituen urteak. Angelen urteak? Arandoni, nire anaia izango aiz. Baina oraindik ez dakik gauza asko ondita ez. Adibidez ez dakik Angel nire semea dela. Zer esaten ari? Angel nire semea? Zergatik ez didak orain arte esan. Nek ere nekielako. Zarautzen umetxoa joan zala eta esan ziola epaintzaiari. Ni nahi dut mostea, baina Isaiasen estilora, Jendea beti, nik uste Euskal Herrian ikuslega beti errespetu handikoa izan da. Zer dago gure artean erabaki beharrik? Nez gogoratzen? Ikusten, hori da gehiengo gaitzen nauena. Gogoratu ere ezarela egiten. Angel, esaten espadidazu. Gogoratu nahi dizut aita, aspaldi egindu zenidan arren. Oraindik ez naizela zure semea. Legez esan nahi dut. Hori zen. Zaitez horregatik eska. Ez noski. Gracioso izan zen. Ez da gogoratzen zaten behar. Onginak grabatzen Benidorren araño jun eta emakume euskalduna bat 5.000 peseta hartu eta kontxu izartu zion hemen sujetadorian, bainadorian, zanaz, tori 5.000 pesta eta diru honekin 3 festain nere kontu. Es que fuerte. Zer?
beharren bat? Bai, arrankeko motorra trabatu zait. Matxura mekanikoren bat, baina nik ez dakit deus mekanikaz. Ikastaro berezi bat egin nuen behin. Balduzu errementak asarik. Bai, atzeko parten daukat. Orain ekarriko dizut. Eskerrak, uste nuen arene gaixoa hilko zela. Baina ez, idoilari hauek pinnak korapiatzen dute beti, ez da? Altxatu! Askar! Baina arene zer de montre egiten ari zara. Batzuetan, nahastu egiten ditugu, errealitatea eta fikzioa. Kalean gaiztoarena egiten duena ikusi eta igual oker behiratzen diogu. Baina, bueno, gatozen kontakizunera. Angel atxilotu egin zuten, baina Isaias etzen geratuko ezer egin gabe. Aita semeak, ederrak bi pajaroak. Egunon, baita zure, berehala egongo nahi zurekin, Egunon, eta zer nahi duzu ba? Izan ere, ertzainok herritarrak zerbitzeko gaude, bai hemen eta bai kanpoan. Hala behar du, bai. Nire benetako lana, kanpoko lana da. Eraginkorragoa, bai, baina arriskutsuagoa ere, bai. Gaizkileak harrapatzea eta badakizu. Izan ere, zu bezalako emakume lirainak beti zaudete arriskuan. Ja, jakina. Izenezkoek beti pentsatzen duzu errua gurea dela. Bueno, hemen nagoenez esaidazu, ba, zer nahi duzu, edo... Arene. Tintu da nahi goiz, espero. Bai, nagusi. Bueno, iturtza eta, ez dut uste ezagutzen duzunik. Baina, Arene duina betia, ertzain barria. Ja, eta zergatik ez didazu lehenago esan. Ni hor berriketan lerdo baten moduan eta auskalo ze pentsatu duzuna. Halako batean, ni gaina, ezagit, talentorik ez dut izango, baina, bueno, fundamentozko tipua naiz. Ez? Eta, normalian, hori, mobiliarekin da hori, beti itzalita eta ezagizet. Talako batian, sartu eta ezagizet, mobiliaren kontua bakizu. Hainbat jende, kamarak eta audiokuak eta aktoreak eta zuzendarik eta ezagizet, eta ezagizet. Mobilia eta kristo guztiak izaten zuen alako zea bat, ez? Eta alako batean ez mobilik, ez kristoik, pan, pin, plun, pan. Eta rolloa beste bat izan zen. Rolloa izan zen, tripako mina, barruan. Gerratzera, 5, 4, 3, pum! Segulako puzkarra. Ze okurritu nahi eta piztu guztia horrela, kago. Grabazioa eten, egin behar izan zen da. Mobila, la hostia. Piztu guztia parri intzun da, bueno. Zenbait gora bera barrio erantzun gura nuke. Ez negatik, badakizu. Goikoek zehaztasun guztia jakin gura izaten dituzte segurutik jokatu ahal izateko. Bai, normala da. Tira, bota. Esan dizut, askotan ikusi izan dut Angel Sobian. Bezero normala ematen zuen, baina ez zitzaidan parte honekoa iruditu. Hasieratik hartu zenien, susmo txarra. Bai. Eta ni neu arriskatzea pentsatu nuen. Bueno, bai, hori egia da, baina ez da ezer gertatu eta tira, aurrera. Gaizkileak ere seguru sentitu behar zuen, destornilladorea bere zorrotik ateratzeko. Eta zalantzarik gabe, psikopata baten aurrean nengoen. Genekiena, eta ikusi dudana bat datoz. Beraz, zalantzarik ez. Ez. Mirenek hiltzerakoan, irudikatutako letrak ere bat datoz.
A eta N famatuak. Bai, A eta N. Angel. Angel izenaren hasiera. Mirenen hiltzailea atxilotu diagu. Eta? Zer ikusi du horrek nirekin? Uste diogu hiltzaile horrek beste Bilboko neskabape hiltzuela. Ta ez hori bakarrik. Bera izan zela Sarari parkinan eraso intziona. Eta? Hiltzaile hori Angel duk. Zer? Bi neska gazte hil. Eta beste bi hiltzen saiatzea leporatzen dizute. Ez duzu ezer esan behar? Kotxea izorratu zitzaidan. Eta konpontzen den bilera neska bat etorri zitzaidan. Eta pistola batekin behatzatu ninduen. Gero korrikasi nintzen eta beste guztia badakizu. Neu konponduko gautau. Baina sinesten didazu? Zula zain. Utzi dena nire esku. Angel, nik uste dute paiketa ondo prestatu behar zenukela. Paiketa zailagoak izango direita. Gainera oso argi dauka gertatu zen. Azken finean ertzen baten hitza besterik ez daukaten nirearen kontra. Nau izango nahi nire buruaren abokatu. Hilerriko aberatsena izatea tristea da. Baina kartzelako aberatsena izatea ere bai. Bai. Horretan arrazoi daukazu bai. Orduan ez dago eztabaidan segitu beharrik. Abokaturik onena kontratatuko dut. Eskertzen dizut aita. Apa? Enian uste ire gorrotasuna inbesteko esango zenik. Zer esaten ari? Ederkidakik zertan esan nahi zen. Gorrotatzen nau, horregatik jodun nire semearen aurka. Ezagutze haut. Nik ez dio zurrutari egiten, bestela edan dagoela esango nekek. Nire ondo ezagutze haut. Eta basekiat, Angelena ikasmatu duala. Hau ez da dorea galtzeko unea. Angel, pentsakor zaude. Eta min pentsamenduak ez dira oso laiak izaten. Ez, baina denbora soberan dudanez ba, buruak iaz egiten dit iraganera. Eta iraganaz pentsatzeak berak animoa ikasten dit. Ez da horren besterako izango. Zuk ez dakizu zer den umetatik gezurretan ibili behar izana. Gezurretan? Gezurretan bai. Bekaitza handia nien lagunei. Inbidia izugarria. Haiek aita bat bazutelako eta ni aita sekula ez nuelako izan. Gainerakoak arro zeuden beren aitaz. Eta ni lutzaturik aita zagutu ez nuelako. Ondo da. Hartu dut erabakia. Legearen aurrean nire semeitzatun hartuko zaitut. Bete behar hau ondo bete duzu. Baina beste bete behar bat ahazten ari zaizu. Zalantza egitearen bete beharra esan zaizu aztu. Errogabe kontsideratua izateko eskubidea sari naiz. Gainera, zenitartekoa izanik, errespetu pitxinan baterako txibarko zenidak, Bueno, nik hor... Odolaren mintzoa esalduzu entzuten zure zainetan. Zuri dagokizunez ez, nik baditut hilo babi. Hain zuzen ere nire nebarre bat direnak. Eta aipatu dituzunez, gustatuko litzaidake nire nebarre bak ikusi izatea. Hartara, babestuagoa sentituko nintzateke. Babestuagoa? Bai. Ulertuko duzunez nire egoeran egonda, edozeinen laguntza eskartzen da. Edozeinen konfiantza. Zure ere bai. Badakit orain ez dudala, baina ez dut itxasopena galduko. Ez dut galduko, Osaba. Osaba. Dena jakin nahi diet. Zertzeladari txikiena ere importantea izan zitekek. Txostenean agertzen diren datuak, jakin gura dituk orduan. Noski. Beti pentsatu diat oso azkarra izela. Alperrik gabil. Sumarioko sekretupean, zagok txostena, eta, komunikabideetan agertzen dena, baina ezin diat azaldu. Hoiek ezagutzen ditiat. Ze uste duk, ergela naizela.
Ta nondik nora jakingura hori? Angeli buruzko zalantzekin hasiaiz? Ez da pentsatu ere. Ez dia zalantzarik. Angel errugabea duk. Eta hori frogatu egingo diat. Baina horretarako, hiri laguntza behar diat. Ezin didak ukatu. Bueno, konforme. Zehaztasun txiki batzuk, nongo ditiat. Baina azkenengo mesedea izatekotan. Eskerrik asko, Anaia. Ez ahaztu Anaia naizelako hain zuzen be, egiten dudalau. Saiaz, esaidazu, zer duzu? Aurreko egunean, Angel semetzat onartzeko agiri batzuen bila, nen bilen. Eta gauza garraroak argitu nituen. Iraganeko zerbait eskutatu nahian dabilela uste dut. Eta zer pentsarazten dizu horrelako gauza bat? Begira jozu pasaporte honi. Angelena da. Beraitaren izenaren lekuan Jose jartzen du. Zure portaera ez da oso normala. Eta zuri normala irudituko zaizu igual. Erregistro zibilera joan. Eta zure paperetan, aitaren izenaren lekuan Jose agertzen dela ikustea. Tira. Zure bai orduan. Nire bai zer? Bestea bezalakoa zarela. Besteak bezala duda egiten duzula. Jakinez, eta galdetu beharrean badazpada txarto pentsatu. Baina ez nuen espero zuk. Ez nuen espero zer. Ez dute zer ulertzen. Eta gaina galdera bat egin dizut. Halakoetan ohikoa izaten da izen arrun bat ipintzea. Ez ezaguna ipini ordez. Aurrari ondorio traumatikoak lehuntzeko. Hori egiten da? Erregistro zibilean, eguneroko kontua dira horiek. Eta bestelan joan eta galdetu, Jose, Pedro, Miguel eta horrelakoak ipintzen dira normalea. Lasai asko ikusten zaitut eta. Urduri egon beharko nuke, ala? Motiboa badituzu, behintzat. Bueno, bai, motiboak egunero izaten ditugu, gure ofizioan. Baina alanda guztiz be, bazkaldu egin behar, ezta? Nesken hiltzaile horregatik ari nitzaizun gizona. Ja, bai. Baditu bero, maratila kontu honek, Hainbeste denbora nire semea hiltzailetzat eduki. Eta orain zer dara zure etxean hiltzailea, hau da marka. Nik Angel ez daukat, familiakotzat. Ez alda ba Isaiasen semea, eta Isaias ez alda zure anaia. Zalduzu zer esan behar? Esango nuke Isaias zure anaia dela izkutatu nahian zabiltzala. Baduzu beste zerbait izkutatzeko. Ni nabile zer eskutatzen eta ez dago zurekin ez tabean azteko gogorik. Bueno, nire ibilera goenkalen eta niko berezia izan da. Abeltzaintza, harri jasotzea, aktore lanak, nolabait antolatu, goizean kamioian txalak hartu, bidean gioiak ikasi, eta behin, martutenera kamioiakin joan, eta kamioi pila bat txandan zeuden deskargatzeko, ezin nuen, ordua gainean zegoen, eta etorri nintzen kamionan txalak nituela Miramone. Parkinen kamioia utzi, makillajera etorri, eta handik erosira batek Iñaki, ez gaizki hartu bine uste duz zure kamioia mugitu egiten dela. Eta lasai izona mugituko ez da, barruan txalat daude. Orduan, makillatu, sekuentzi batekin, tartea ikusi, txaketa eta korbatan gainetik jantzi txandala eta bartutenera, eta jendea baserritarrak eta nian makillatu da ikusten da. Hola. Ni hori, pixkoa tipitapa, gehiegi pentsatzeko denborarik gabe egin ditu gauzak. Arri zara disimulatu nahian, baina ez didazu sinisten. Alferrik esango duzu bestelakorik. Nire egiazko aita Jose izeneko hori dela uste baduzu, irten bide bakarra dago. Zirten bide. Hau dene frogak egingo ditugu. Baina horrek ez du arazorik handiena konponduko. Ze arazo? Uste nuen zu behintzak nire ondoan egongo zinela. Baina bakarrik utzi nauzu uneri zailenean eita. Zure ondoan naukazu. Eta kendu burutik adene edo froga horiek egitea. Baina ez uraman ere diskutitza daukat. Eta hori, edozein laborategik eman dezakeen froga baino garrantzitsuagoa da niretzat. Ulertuko duzu orduan, nik gazte horrekin inongo loturarik ez izatea. Niretzat erruduna da. Talegin guztiak egingo ditut, kartzelan sartu dezaten. Kartzelatik libra daitekela uste duzu. Bai. Ez daukagu behar beste froga.
Kaixo, Andoni. Zer moduz? Kompainia ederrean nago, biztan zago. Ire lankidetako bat izango duk, ezta? Ertzantzak beti asmatzen dik, nora aukeratu. Bueno, nik aurkeztuko du nire burua. Isaias naiz, Andoniren anaia. Angelen aita. Badakizun orden Angel, ezta? Hilketa hoien sama leporatu nahi dio zuen errugabea. Nik uste dut amaieran hobeto egiten nuela, hasieran baino. Karo, ja, pixkatik hasi nuen. Gauza bat jakin nahi dut. Bai, eta zer jakin nahi duzu? Zergatik. Zergaiti zer? Badakizu zer jakin nahi dudan. Zergatik saiatu zinen hiltzen. Ni zu hiltzen saiatu nintzela? Alferri zabiltza tontoaren egiten. Hasieratik jakin nuen hiltzailea zeu zinela. Ni hiltzailea, zu burutik jota zaude. Ni autoa konpontzen ari zen gisa joan naiz. Sasikumea. Zuk hiltzen dituen neskak. Eta zu saiatu zinen hiltzen. Zergatik? Hori lehen ere galdetu idazu. Eta azke irten nahiko duzu. Nizun zorbaldara tiro egin behar. Buruaren erdira egin behar nizun. Akaso alaz egin zenidan, baina punteria txarra dukazu. Edo... ez ara zuk uste bezain gaizto izango. Hortarako ere balio behar izaten da. Azkeneko aldia izango da, entzun duzu? Azkeneko aldia olako bat egiten duzuna. Baina nagusi... Neuna bilberbetan. Esango dizut nik, noiz egin. Atzo Angeli egin zenionak ez dauka itzakierik. Ez zelan bez. Barura sartu, susmagarriarekin bakarrik egoteko, eta galdeketa egin zeure kontura eta indarkeria erabiliz norzarela uste duzu baina. Ez dut bukatu. Bizkorragoa zinela uste nuen. Enuen, egia esan, zugandik olakorik espero. Behin geuden hor poliklinikan, sekuentzia oso intimista egiten, eta mapatean entzun zen, pra! Eta, bueno, pertsona batek pusker bat bota zuen eta berriro egin behar genuen sekuentzia. Pertiga eramaten zuena. Zer gertatu da? Gaur goizean tabernerik itzera etorrita. Eta bera zan, ze pastel. Badakizu hori izan daiteken, edo zergatik egin dizuten. Hau, ez nintzak inote zer, tia. Itzaukanat, rollo txarrekin horrekin olako, jode. Ederki, lasai egon. Orain guztia aztertu behar dugu. Angel erduna dela esateko, ez dako tasuzko froga bakar bat ere. Beti saiatu aizire burua nabarmentzen. Eta horretarako berdin zaik edo zein zapaltzea. Nik enian Angel atxilotzeko agindua monentzunduk, epailea apaino. Arrazorin bat ikusiko zian hori egiteko, ez? Hau ez duk horrela geratuko. Ustak Angel azke bestela. Zer, mehatxuka etorria izala? Hartzak nahi duan bezala. Nik bada espada, esan diete. Ia ba, entzun deno. Albiste txarrak, behin da barriro. Angelen kasuan, beharra zuzen eta gogoz, egin genuelakoan geunden ba? Dena alperrik izan da. Epaileak Angel azke iztea erabaki du. Baina nola litek ez dut ulertzen? Bueno, onartzen zaila da, baina ulertzen erraza. Behin-behineko askatasuna emon dio. Ezei dau behar beste froga atxilotuta ukitzeko. Angel kalean libre eta Andoni amorratuta. Ez dakit arraldeko ertzain hauek ondo betetzen duten beren lana. Bueno, zer, salduzu beste puntu ilunik argitu behar? Ez dago galdera gehiagorik. Jakinarazpen bat baino ez. Jakinarazpen bat? Bai, epaileak zu azke iztea erabaki du. Epaileak azke... Egun bi barru. Diligentziak gauzatu beharko ditugu bitartean. Agindua bete arte. Bi egun. Bueno, hori ez da asko. Hemendik irteterakoan idakidan batek ipiniko duen aurpegia imaginatzeak. Ai, harinduko ditu bi egunak. Beno, Saba, hartuko dugu kopatxo bat hemendik bi egunera, ez da? Hau ez da hemen amaituko.
Alegin guztiak egingo ditut, zu barriro zuloan sartzeko. Iloba. Zortzigarren urte honetan, Andonia Izpuru izan zen gure artean. Eta honetan ere oso ondo moldatu zen, primera. Kaixo, eguardian. Aintaren da semearen, baina nortugu hemen, hau sorpresa. Erreportaje bat grabatzera. Pelikulako erreportaje bat. Ai, ederki. Begira, Andoni, nahi duzun guztian lagunduko dizut, bai. Zea, aktoreak hemen hartu dute ostatu. Baskaldu ere hemen egin behar dute denak. Zea, Franco Bianchi edo dena delako horrek ere, hemen hartu dugela, bai jauna. Ez gaxito, egiozu froga bat, baina grabatu gabe, jar zaitez hor. Hartu mikrofona. Baina, Lasai, froga besterik ez da. Eta telebistan aterako aldaiz. Jesus, aposa. Froga ondo egiten baduzu aterako zara, Noski. Urte honetan adopzio kontuak ere izan ziren. Josebak eta Sarak neskak koxkor bat adoptatu zuten. Nora, gogoratzen? 5 handi eman zien, baina kezka ere bai. Ai, kontuz. Tira, ez dirudi oso larria denik, Bueno, lotu egingo dizut. Ni lotu? Ez, benda bat jarriko dizut. Eta igeltsua? Ez, oraingo honetan bendarekin nahikoa izango da. Jende asko pentsatzen du benetan medikoa naizela. Generalki gaina emakumeek, ez emakumezko 50 urtetik gorako emakumeek, danak igual gehitzen dizu eta nola sartu zia hortan, eta hoi egiteko medikoa izan behar dezu, eta denak pentsatzen dute medikoa naizela. Eta nolakoa da ba, emakumetxo pertsenta hori. Sugandila baino bizkorragoa. Eta erregina bat baino mari sorginagoa. Kontsultan sartu eta berarekin estropezu egin dut. Non bizi zara? Mundu guztia bezalaxe, etxe batean. Baina non? Arralden. Alduzu Amerik. Bai, seme bat dut. Polita? Oraintxe esan dizut eta. Ez, etxeaz ari naiz orain. Beno, berri xamarra, normala. Etxe bat. Etxe normal bat. Ze ari zara horra opeka. Ez. Nere perfilezan 50 pikoko gizonezko bat, eta orduan nik gaztea ematen hon. Orduan pixkat zartzeko, pintatzen zizkiaten kanak. Jarri zizkiaten betaurrego batzu, pixkat handi xamarrak, pixkat heldutzeko eta kanak. Eta denborakin, kana horiek benetan atera zitzaizkidan eta nik egiten ditut orain kendu. Alrebes. Egon zeiten. Ezin era joan, Ez. Zerbait esan behar dizuet. Behar bada etzaizue gustatuko. Zer da, zer egin diote? Ez diote zer egin. Zentro komertzialean harrapatu dute. Lapurretan ari zen. Nora txikia ez zen izan Sararen kezka bakarra. Ertzaintzak hiltzaile harrapatu nahian jarraitzen zuen. Eta kasu honetan ere izan zuen Sarak zerikusirik. Arene, badakizu gauza hauek zelakoak diren. Zentzu batean nahiko normalak dira. Normalak? Normalak, bai. Bueno, bai, gaur gaizkila harrapatu eta biharramunean kalean ikusiko duzu, bueltaka, sistemaren kontuak dira. Zapisti hori, ni hiltzen saiatu zen. Bai, badakit, ondotxo jakin be, baina zer esatea gura duzu, Zer, ez da froga nahikoa. Behar bada ni hiltzen utzi behar nion. Gogoan daukazu, esan nizula, hain zuzen be, honelako zeo zer gertazitekena? Gogoan dutan gauza bakarra Angelen aurpegia da erasoaren gauan. Enin duen hil ez, baina arriskua hor dago. Zer modu zara? Sentitzen dut umea galdu izana benetan. Sentitzen dut benetan. Bira, zaren azken herriagoan duzik. Sara, zerbait egin aldiz. Zerbait egin didan, Joseba, baina beti nire atzetik dabile, eta itzala balitzu ezela. Sara, Angel,
Sara oso gaizki pasatzen ari da, bai? Hobi izango duzu pixka batean, Sararen gana ez hurbiltzea. Honez eskatzen dizut. Baina txarrera jo behar badut. Ez da beharrezkoa izango. Josebai bakarri falta zaio, santu izateko hementxea, aritoi, Nik beti gaina, zuzendariri eta eskatzen nien gaiztoa izan nahi nula. Beti deseatu izan dut, hola personaje gaizto bat, Joseba netzat zan, zintzoegia. Enpresan etorkizunak ero targiago ikusten dut. Orain ere ari zara beti bezala. Bai, eta zu nire ondoan nahi zaitut. Ondo ari zara, ondo. Poz ematen duzu horrela ikusteak? Bai, orain plangintza egitea erresa da. Gero ikusi behar. Hala ere zure laguntzaz? Bai, nire laguntza beti izango duzu. Nik zurea dudan bezala. Gainera, laster egingo nauzu lege zure seme, ez da? Zu nire semea egin? Paperik gabe, bazara nire semea. Paperek itxingo dute. Ez dago presarik. Garrantzitsuena seme izatea da. Eta seme sentitzea. Baina paperek ere badute bere garrantzia. Zeote dakizuzuk zer den egia eta zer den beldurra. Oraindik ere uste duzu neukin nituela emakume haiek. Ez altzen nituen hil. Ez. Orduan zer egiten zuen aldizkari honek, zure gauzen artean? Bezeroren batek utziko zuen astuta, Euskalo. Ja, Euskalo. Gauza bakarra eskatu nahi dizut. Froga egitea. Ja. Eta semetzat aitortzea. Eta baten beharra daukat. Nik ordea nahikoa daukat bi seme alabarekin. Ez dut gehiagoren beharri. Premia handiago daukazu zuk aita batena, nik beste seme batena baino. Bueno, tira, demagun gauzak horrela direla. Orduan eskertuko niake, zuen garbitek eta zerbitzuak nire bulegoa txukuntzea. Gaizki iruditzen ez bazait. Niretzaidak ez ondo ez txartu iruditzen. Baina, bueno, bideratuko dia tira eskaria, zelan bai. Biderazak lehen bailen. Eta aholku bat emango diat. Ez hainarin tratatu. Gauza asko izan daitekek, baina ez ergela. Saldoa. Hala umia, Darto. Darto. Jolasteko gogoa duzu, beraz. Nik ere bai. Ezagutzen? Bai, ez da? Aspaldiko laguna dugu. Zer egin behar didazu. Ziria sartu nahi zenidan ahordun zeundelako kontuarekin, ez da? Ne, zu dezun silbor politarekin. Gozoa benetan, bai. Gozoa. Lastima aurretik dastatu ez izana. Angela saldu alda lantegian egunotan. Eta deitu? Ziur zaude? Konforme. Isaiaz, zer gertatzen da. Naiz baduzu ez esan, baina... Uste dut Angelek hil zituela neska horiek. Eta beste bat hiltzeko zorian dagoela. Nire beruztena dakizula uste duzu, ez da? Basko gelditzen zaizu ikasteko oraindik. Jakin nahi duzu adibidez, zerbait egin dituen emakume horiek. Bizitzeko duinak ez zirenako. Agurtu, zen narrik gabe.
nire ama bezala. Eta horregatik ere ez. Bai, gorriak ikusi ditut aitarik gabeko sasikoa izategatik. Eta ez dut nahi inork horrelako bizitza izaterik. Haren aurkitu dute, erdi hilda, tripak ustuta. Baina, nola liteke? Nor izan da putakumea? Angel, ez da? Bai, Angel. Izen hori entzun diote ambulantzian sartu dutenean. Eta nola dago bera? Zelan egongo daba, larri. Odol ustuta, odoletan blai, madarikatu arraioa. Agusi, patruiakoek amaitu dute argiketa. Bueno, hasi daitezela Angelen bila, ez da urrun ibiliko. Jolin, haue pizkate peligrosu edaz. Oso personaje bitxilek pasau izindie Goenkaletik eta ondinok egon be badauz. Bakotxa berezitasunaz. Baina nik egin gure nukealako omenalditxo bat Mikel Garmendiari. Nik uste personaje hori izen zala bere sasoien eta ondinope pizkate Goenkaleren ikur esan daigun. Beste guztizek errespetaute eta, en fin, ondien Maria Luisa, por supuesto, eta bar. Baina Mikelek euken, ez da ganera elkarrekin alako konplizidade moduko txobat genuen eta, bueno, bijoaki hori. ADN frogak dira, ez da. Zer diote? Angel zure semea da bai ala ez. Nire semea da. Arantxa. Ze, Arantxa? Guazen eta gurtzera. Baina, Angel... El Dior. Bestelan badakizu. Zure maiteño polita hau. Zula egin dautxiko. Angel, semea zaitu dala frogatzen duten papera... El Dior! Eta papel horiek. Hobedozu zure ipurtzulotik sartzea. Angel, uste dut egoera hau konpondu dezakegula. Bera konpondu. Ez. Lasai. Geldior! Kontxo, Saba. Eskertzen dizut bizita. Bota pistola lurrera! Ez aldu zontzun. Lurrera botatzeko! Lasai, Ez erokeriarik egin, Erokeria asko egin ditut bai. Eta handiena. Zu nire semetzat onartuko ninduzula asiniste izan zen. Zu beti izan dituzu zalantza nirekiko. Eta aita batek ez du sekula semeari buruzko zalantzarik izan behar. Eta semeri txarrena bada ere, ulertzen? Angel, lasai. Eta zu azkenengo erokeria egin, Nahiko egin dituzu horrezkera. Geldi bestela tiro ingo dizut, Edarto. Leno Sabak egin nahi zidean tiro, eta orain aitak. Ezen nuke astu behar, Nik ere badudara zerkendu. Eta arantzaren eriotza. Zure lepo hartu beharko zenuke. Bai, aita. Zure lepo hartu beharko zenuke arantzaren eriotza. Betiko zure lepo, aita. Zure lepo. Azkenean nik hil nuen, baina uste nik hil nuela. Gertari buruzko txostenean zer jarri duan jakitera etorrenok. Ez kezkatu horregatik. Ziur nago erabaki zuzen hartuela. Baina jakin nahi nikek kontraesanetan sarrez gaitezen. Ez du kontraesanik izango. Angeli neuk egin nioan tiro, eta hi gertatuaren lekuko soila besterik ez izan.
legearen aurrean horri eutxiko ziogu. Ik gauza bat izan behar duk argi. Tiroa neuk botanioan, Angeli. Gu biotaz aparte, arantza duk egia dakin bakarra. Beraz, zuen artekoa ondo joatea izango duk onena. Denon hobe beharrez be. Horiz esatera etorri nauk. Estimatzen diat. Bene-benetan. Tira, gaitzerdi. Orain behintzat badiagu elkarri mokoka ibili gabe hitz egitea. Anaia bezala gutxi gora bera. Anaiak eta konplizeak. Bueno, anaiak elkarrekin azkenean, bazen garaia. Kasu argitu zen, eta arraldetarrek lasaitu ederraztu zuten. Baina ez luzarorako noski. Eta irribarrak hartzeko, hortxe genuen gure Xanti. Gaitasun gutxiago duten pertsonak lan munduan nola sartu. Hori zen gure Xantiren kezka. Nauzi, noiz emango didate zea insignia? Baina, Xanti, insignia ze insignia da? Insignia? Bueno, zea plaka, nola pelikuletan agertzen da. Guardio! Aiene, baina, zera! Aiene! Polizia! Polizia! Ez tiro egin! Inusente! Non Luise bustan atente! Zer zabiltza, Santi? Hauek aldire inora sartzeko moduan. Ze sustu eman didazun, baina... Don Luis, nire nahi Santi, Santi man, naiz. Talai barriko taberna batean iskan bila ondoa, eta aragoaz. Zuekin joango naiz, bale? Laguntza behar balin baduz, bazparez... Ze zaldu zuenik laguntzea nahi, ala? Erezelako mala partatu egiztite, gizirik ez temezita! Gaitoteko! Ez egin erokeriari, ikarrio! Itxano, gorritxu, zea entrenatzen. Bizia zordiat, esango zidat nagusierik kondekoratzeko. Zeinek ez zuen maite Xanti. Bueno, lagunok, onainoa 8. urtekoa. Tarte polita pasatu dugu elkarrekin memoria freskatzen. Urrengoan ere hartuko dugu koktel bat. Aio, lagunok! Zeruko jaunak barka zaitzatela. Niri behintzat, kosta egingo zaiteta. Nahiko entzun dut. Banoa, gero ez etorri. Eguno? Baita zeu ere. Uila, hosti. Uztan motzorrik. Gabuen plasmina.